Bueno, bigarren bideo honetan, bihurketa faktoreen bigarren bideo honetan, ikusi dugu beste adibide simple bat, kasu honetan ematen digute 230 kilogramo eta pasatu behar ditugu miligramotara. Eta bideo honetan errepikatuko dugu horreko bideoko estrategia eta ikusiko dugu, egoeraz berdinetan estrategia berdina erabiliz berdin lortu dezakegula. Ados, ikusten dugu, ja jarri dugu gure eskailera, 230 kilogramo miligramoetara, lehenengo urratsa izango da, 230 kilogramo idaztea, bere idazten dut. Hau, biderkatzen dut zatiki batekin, eta zatikiaren beko partean jarriko dut kendu nahi duguna. Kasu honetan, kilogramo. Eta goian jarri behar dugu, kasu honetan lortu nahi duguna miligramoak izango direla. Horreko bideoan komentatzen genuen alde batetik daudela unitateak, kasu honetan gramoak direnak, eta beste alde batetik dauzkagula multiploak eta azpimultiploak. Kasu honetan, kilo eta mili izango direnak, ezta? Ados. Orain, egin behar duguna da, identifikatu behar ditugu gure bi azpimultiploak edo multiploak gure eskaileran. Kasu honetan, kilo, hemen dagoela, eta beste alde batetik hemen txikia mili. Hauek dira. Jarri behar dut, bi hauetatik zein dago altuago, kasu honetan kilo. Beraz, kiloren lekuan jartzen dut, bat. Eta hori kontatu behar ditut zenbat 0 apuntatu behar ditudan horra heltzeko. Kasu honetan, nola hemetik hasten naizen, ja hauek berdinak direnak, 10 berriro hauek, kasu honetan berdin zaizkit, ezta? Ez ditugula ikutzen. Militik ja sentira 10 daude, beraz. Hemen kontatzen dut, 0 bat, hemen beste bat, ja, 2 0. Hemen beste bat, 3, 4, 5, eta kilora heldu gara 6 0. Beraz, hemen jarri behar dut, 10 ber 6. Nola gauzak ondo egin ditudan, badakit kilogramo joan behar dela kilogramorekin. Eta hemen geratzen zaidan izango da 230 bider 10 ber 6, eta tatxatu ez dudana miligramo denez, jartzen dut miligramo. Emaitza ez dago idatzita notazio zientifikoan, baina kasu honetan ez da interesatzen zaiguna, baizik eta bihurketa faktore erraz bat egitea.